horrela ikutxea, bai. Nik uste dut asko aldiratzen dagoela. Bai, bai, errezagoa da. Sistema tradizional baten baino, bueno, askoz, bai. Errezagoa da, ze bakotxa dau bere kontestuen, dau bere lana egiten, aparteko lana, eta orduan errezten dau gubion arteko bai. Mugimendue, eta euren gana eta gure jarrait, urbiltzie, bai. Errezagoa. Bai, errestu bai, egiten. Errestu, bai, bai. Espazio edau, espazio edau nolabait banan-banan bakoitzaren gana urbiltzeko. Bale, ba, egitaldea eta zinu. Guan zer egiten dugun, ba, gela barruan saiatzen gara igual, ba, eurari bastakit, ba, laguntzen. Ba, laguntzen, ba, zalantzak argitzen, gaian aurrera egiten. Bai, taldea pixkatxua dinamizatzen. Dinamizatzen, hori da. Bai, bai. Ze, izaskunek, ba, aurreko saioetan bera egon, da bera egoten da saio guztietan, eta ni sartzen naiz, ba, astean behin bakarrik. Orduan, ba, berapen niri kokatzen laguntzeko, ba, lehenengo egiten du pixkatxo bat aurreko egunetan edo egunean zer egin duen laburpena, pero ba teknologia berriei esker ba hor pizarran arbel taktilean jartzen dugu egin beharrekoa eta bueno ba ja taldetan taldea finkoa dira ebaluazioka eta taldetan banatuta gero ba taldez talde aritzen gara. Momentuan behar dauenak, bai. Ba, batzuetan txalotu, beste batzuetan markatu gaizki dabilela, beste batzuetan zuzendu. Zenbait momentutan hainik ere egin dezakete laguntza modukoa izango bai, zuen bai, interbenzioa? Bai, zirikatu egiten duzu, aber, zaiozu bigarren baiako bati, aber, zek eskaduzu. Eskatu jozu laguntza. Eta erakutsi behar zaie laguntza hori bebai eskatzen. Mm-hmm. Nik ari gehiago esango neuke, normalien euren artien elkarri galdetzen bai, dotzien, bai. Gehiago igual jotzen da biegu gana zuzentzerakuen. Hori da, mm-hmm. Bai, normalean. Baina lehenengo normalien bestian gana jotzen da biegu. Hor laguntza bai, gehiago laguntza, bai. Behar dute, haiek ere bai. Baloratzen dute hori zuen bai. Eskuetan gelditzen den gauza bat ala. Nire ardura nagusia izaten da talde guztiak lanean egotea. Osea, eta taldeko partaide guztiak lan egitea. Osea, hori izaten da nire ardurarik nagusiena. Orduan, ba, pizka bat bion lana da hori ze, pizka bat taldei tiratzea. A ber, zer egin duzue, nundi zoiaze, zer, bueno, orain hau tokatze zaizue, bueno, pizka bat alde horretan. Eta gero mugitzen gara indistintamente, osea, hau doia, ba, berak nahi duen taldera, sarritan eura deitzen digut eta hau zer, gero igual ni pasatzka, ni naizen ez arloko irakasle arduraduna. Bai. Ba, ni pizka bat nahi izaten dut kontrolatu, ba, talde guztiak be bai, ba, behin gutxienez pizka bat kontrolatu, ia zelan dabizen talde guztiak eta bueno. Ba, baina lasaiago nago berat danetatik pasatzen bada ziurtatu benetan bere arloan, ba, nahi duena handagoela idatzita edo landu dutela, ba, hori egitearekin. Bai. Bai. Dana denetarik, ez da? Bai. Da rotazio natural moduko badagoela, irakasleak egon behar dala guztietatik. Ba, irakaslea da mugitzen da. Hori da. Osea, begiratu behar duzu eta behatu behar duzu ia bertzoko guztietan. Haiek mugitzen dira era naturalean, baina adinak eskatzen duenari lotuta. Hori da. Eta koordinazio, aurre koordinazio bat izan baldin baduzue, gero ebaluazio prozesuan ere bi ekartu beharko duzuela parte. Nola antolatzen duzue hori? Bai, hor elkartzen gaz astero, bai, astero. Egun batien, ikaslien jarraipen hori da, sektore ditzen dioguna, bai. Horretan, elkartzen ga, gelatik, bueno, tutoriek elkartzen gaz. Uh-huh. Aztien behin, aztero, bai. Eta gero horrez gain, baiten dugu ebaluazioaren erdin guruen edo, gutxi gora bera, hori espezifikuek eta gelatik pasatzen garen guztixek. Elkartzen gaz, ikaslietaz hitz egiteko, bai.
koordinatu, bueno, koordinatzen gara, bai, ba, saiatzen gara astean behin ez bada, ba, amabostero behin, da gero elkarren onduan gaude hemen, eta orduan ba, sarritan komentatzen dugu, ba, gelan zer, eta bueno, olako gauzak ba, askotan hitz egiten dugu. Lehen esan duguna, bion koordinazioarekin eta ja denpora dara mogu, eta zerbait ez badakit ez duen espado menperatzen momentuan, izaskuneri galdetu edo ikaslei esan, bueno, ba, itxaron pixkatxu atuntxe argituko dugu, eta hori. Ikasleek nahi dutena da, oza, laguntza jasotzea. Bueno, igual ez daukagu ikasle guztiak banan-banan kontrolauta, baina ikasle gehienak, oza, eurak euren artean dauz kontrolauta, esan nahi dut, bale. Nik guk markatzen badugu, oza, on arte egin behar darik, eta hau, eta hau. Oza, eurak euren artean laguntzen dira, lehen aipatu duguna, ez? Eurak euren artean laguntzen dira. Eta, ba, batzuk argi daukate, igual guri deitu baino lehenago, ba, eurak euren artean hitz egiten dutela, topatzen dutela. Hombre, niri bigarren irakaslea sartzen dena be bai, sarritan, osea, laguntzen duz neuri, osea, gelan regulatzera, osea, lagundu egiten digula bigarren irakasle horrek, et ba, gauza askotan. Niretza da beste lasaitasun bat. Da beste lasaitasun bat, ze badakit, osea, ikasle berak lagunduko duztala ikasleekin, osea, gauzak gehiago egiten. Osea, lan gehiago egiten zen arlokoa, baina be bai, osea, taldeko lana eta ondo funtzionatzea eta parte hartzea eta egitea eta elkarri laguntzea eta konpartitzea eta bueno, holako gauzetan. Ta ni badakit bera badator, ba bion artean gehiago egingo dugula. Ez da azterketa batekin neurtzeko, imaginatzen dut, osea, ebaluatzeko prozedura ezberdina izango da bai, zeuentzako. Bai, alde batetik behaketa pistak. Badagoz behaketa pistak, gero badagoz informeak. Eta gero ja, ba, boletine, etxera doiena. Hori da. Gura zuentza. Eta behaketa pista horietan zer da kontuan hartzen duzuena ikaslea gero baloratzeko edo ebaluatzeko? Bueno, horrek ikusten da, ea lan metodoaz oinarritu egiten den lan egiteko, ea dakien zetan dabilen, zer lortu nahian dabilen, edukinaren prozesua barneratzen duian, eta gero jarrerak. Eta beraien jarrerak. Jarrera. Gure ikastetxean planteamendua, bai, bueno, horrekin lotuta da, daukauzen giza baliabide guztiak, bai, alba da, gela barrura. Alde neurrian behintzat, eta holan sartzen ditugu, bat petea bebai aurten, eta arratsaldeko saioetan, pixkatxo bat igual konfliktiboak edo nekatuago gagoz daude, eta hori, ba, liburuteiko monitoreak, bebai, ba, eskaintzen diegu, ea gela barrura sartuko ete ziren, eta aurrepe sartzen dira eta bai, bera programa ona dala, ba ikusten dalako. A ber, gure ebaluaketa saioetan ikusten da aurrerakuntza bat eta hori nahi dugu. A ber, nik nire helburua zein da meizu moduan? Nire gazteak ikastea, ezta? Gazte guztiak ikastea. Orduan, hori helburua bada, ipiniko doaz nirekoa zen arma guztiak edo gauza guztiak hori aurrera eramateko. Ondo badoaz klasean. Notak gero eta aputxet hobeagoa badira. Horrek minimoak ondo dauz egitea. Jo, baina aputxet gorautxu hau emoten badutzu minimoari, basko zobeto. Orduan, guk antolakuntza uste dut ona egin dugula. Alegin dugara, gero, geure borondatez ematen duguz ordu batzuk, bai zuzendaritzakoak eta bai mintegika, ba hori aurrera emateko. Kentzen dozkula hori horrek orduak, nik ez dut esango ez dugula egingo. Ze sinestun dugulez ondo doala, hombre, ba, meizu batentzat gauza ondo badoa, ba, egingo dut ala edo ola. Baina, klaro, laguntza purbetetxue, ba, putxuet, pozitxo egongo gara. Super kompotente, konpoko, mucho. Nire ustez, hori idea daukat, ezkemen, idea txipa bere aldatu inberda.